Bueno, partidua ona guretzat, ez? Azkenean arerio hauen kontra jokatze duzunean beti daukazu hobetzeko, ikasteko, ez? Arerio oso onak dira, Europa mailan ere talde oso indartsuak eta bueno, gaur nire ustez maila ona eman dugu, batez ere hasieran, lehenengo ordu laurena oso ondo oso indartsu atera gara. Gero egia da 5 edo 10 minutu txarrak izan ditugula, 2 gol jaso ditugula eta gero hortik aurrera bigarren zatiak ritmo gutxiago eduki du, ez? Gutxiago jokatu da eta bueno, izan ditugu aukera pare bat eurak ere bai, berdinketa azkenean eta penaltitara irabaztea ere, bueno, azkenean pozik egoteko, ez? Bueno, gauza asko daude hobetzeko, ez? Normala danez entrenamendu asko pilatzen ari gara, taldea pixka nekatuta zegoen bukaeran, normala da, ez? Aurre denboraldian entrenamendu gogorrak pilatzen dituzu eta gero batzutan partidutan ez daude hain fresko, ez? Baina bueno, taldea ondo dago, lesionatu gehiegi ez daukagu, hori da garrantzitsuena eta espero dugu txapelketako lehenengo partidura ondo iristea, ez? Badakigu Bartzelonaren kontra dela, talde zaila dela, baina espero dugu ondo prestatzea ailegatzen.